Uxue, nondik handaude muxala hauek? A ber, handiken uste zintzarri soinu entzutea, Zua zaude? Bai, ni bai. Bale. Zeo zentzutea, baina han itzalen bat, han. Han daude, segi. Bale, eta saioa zu bierdu etorriko aldi honean jo. Bai, zu deitu. Torri honea, tos, nola ditzi jozu? Torri. Torri, maikia, torri. Guazen, venga. Batoz, bia, andatoz. Ai, ama, azkenin topatu ditugu, ez da? Ai, eskerrak. Beti ole biltzaltzate behin atzetik. Bueno, beti ez baino. Parramelo xamarrak aldia. Tarteka bai. Hoi seinale honan libre bizidiela eta guztua bizidiela, ez da? Oidazan, bai. Ze gauza hona, hementxe gaude, Uxue Artola eta Bilok, Loidi baserritik etorri da, eta Aralarreko ehundoko muxalak hasten ditu bere etxian, eta nora ez, Alarrar mendian, ez da? Oida. Adi lagunak, saio bikaina dator, eta ingo ditugu nola ez, haragi bolak muxalanak. Adi launak, saio bikaina, talmondiga, ezin horiak. Txak! Bueno, lagunak, eta Uxue, garatuko izun dundik noa ibiliko gean. Seguru zuek ere etxian haragi bola harrak dituzuela, niko errezeta ibiliko ez, bale? Bueno, egiteko haragi bolak nola ez, haragi bihar deu. Kasu hontan, muxalana. Ezatu oso haragi hona dala, ez da? Bai, propiedadiak, haragi txurinan tanke asko dakala, ez da? Bai, izan. Bai, gero itzengo dune baldin mazu, baina bai. Bota guantxe jendia jakiteko, bai. Bueno, azkenen, vitamina B eta omega 3 asko daka. Bai. Gero, proteina aldetik ene baizetegue oso aberatsa dala, kirolarintzat eta oso aproposa dana. Gero, anemia edo dauken jendentzako, umentzako, edo pertsona helduntzako ere bai, burdin asko daukelako, oso ona dala esategue. Eta gero, grasa dauke, beste baino igual, gutxixoago. Eta lisek eta hobetu iten dira. Eta harinagoa, eta osasunantzako, kolesterola dauken jendentzako eta egokigoa dala esate bai, osasuntxugoa dalako grasa hoi. Ikusi zue, dana honea, ala bihar du. Bueno, eta haragi bolakiteko, gu ingo deuna da, betu, hemen txedakau tipulina eta baratzuria. Ingo dituguna da, sartagilan gorritu ondo. Txiki inda, geho haragira gehitzeko. Haragira gehitzeko ere bai, eta xamurtasuna emateko, ingo deuna da mamila, esnetan jarri, eta geho ingo deuna da, dana bol baten naztu, arrautza batekin, ikusiko dut bigarrena jarri dut berbau botako jo, baina ni uste da arrautza bat, tipula bat, 3 ale baratzuri eta ogimami pare batekin, earki geldituko ala. Gatza eta piperra botako jo gure bai haragira, ingo deu, irinetik pasa eta prijitu, eta horiek ingo ditugu utzi, gero, sartzeko, ingo deu, barrengorri eta porru saltza batian. Eta barrengorri eta porru saltza ingo deu, hementxeak hau porrua, ingo deu garbitu, ondo gorritu lapikuan, tomatia bota bertara, gero barrengorri pusketetan eta txorixeruan pulpa, dana ondo potxatuta da honian, botako dugu ardo txuri pixkat, salda eta utziko dugu murrizten eta kontzentratu dadila. Eta gero lagungarri bezala ingo deuna da udare pixkat. Udaria ingo dugu erraz. Ingo deuna da, 3 pusketetan moztu, gero jarriko ditugu labeko ontzi batian, eta ingo deuna da, erdikoei bihotzak enduko jo, eta gero jarriko deuna da, gazta urdin pusketa bakoitzan gainean, jarriko ditugu pinazi batzuk, eta benetan goxatzeko esti pixka botako jo. Laberatuko ditugu, eta 15 minutuan presto dengo dira, gero plateran jartzeko, bale? Bale, garra. Bueno, ni hasiko naiz, haragin masa prestatzen, eta zu lagunduko jazu porruekin, bale? Hemen dago ontzia organikoana, mutxurrak bota, eta bestea txikitu, eta aurrea. Bale, eta nola moztuko izut? Nahiko txiki, bai, ingo deuna da ondo potxatu, eta gero ikusiko deu, berba deu pasadoretikan pasako deu, eta txukuna gelditzen bada, hola xutziko deu. Ados, hori bai, betikua aurrenengoak endu, gio berde pixkak endu, eta gainuntzeko gana txikituta. Zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, haitzen ez pixkat, gustatzen zaitzen da, bai. Eta zer receta prestatzen dituzu? Denetik pixkate, bai, denai. Baino gixauak, sopak, lekaliak, danai, denetik zean, bai. Jaten ez dugu problemaik, osake... Oso ondo eramango geha. Bueno, martxan jarriko geha, eta aldi berian kontatu.
Zenba muxalak zuen, nunda zuen baserria? Bueno, amezketan dakau baserria Amezketan, bale. Eta, muxalak, behor eta muxal, haundi eta txiki deneta, 40 buru inguru hortan duzkeu. Eta hoxe, bain muxalakin, hoxe, asigea, ja, aragila, lehen kanpora bialtze genuen, baino, oain jasan genuen, denagu bukatu behar dugu. Vale, kanpoa noa bialtze zen duten kanpora? Guk azken esan nahi ditut, beste erosle bati, baina azken finean, gehienak italira edo... Bale, esatean mayorista batek edo kontra ez dezun, eta azkenen gero italira edo bialtze jutze zen, eta han bai aragi asko konsumitzea, muxalana, eta pena emate zigun, guk hazi denain, eta gero, bestentzako bialtzea, orduan esan genuen, esango izut pixkat argitzeko, bakizu, kale humiak gana eta kalen bizideana, beti bustatu dutana saldi jatiala. Ezta? Eta orduan, muxala, biorra, beakua, saldikua, pixkat espiratu bakoitzain nola deitzen zaion. Bai, azkenen, muxala da, saldik txikila, zanai jaiotzen da nian zan. Jaiotzen da nian da, dana arra izan edo emia izan, muxala da. Muxala da, baina izan daiteke beoka edo zaldikoa. Hoi da, beoka da, beorra emia da, eta zaldikoa da, arra txikila. Eta gero ja, izan da, beorra edo zalditako. Biorra, jegua bat edo un kabaio, zaldilla edo beorra, ezta? Hoi da, eta pixkat hoxen. Eta zue, daneti dakazue orduan, eta ekoizpena egiten dezue, osea, hasitatikan, loditu eta salmentaino, dan egiten dezue. Hoi da, zan, bai, oain dela gutxi hasigia, salmenta zuzenakin, baina boixet, bukaera hori emateko, Ze ona, bai, bertan hasi, bertan dut, eta bertan bukatu historia, ez da? Zan, bai. Ezin hobe. Eta nola saltzen da? Nola nundik noaino eramaten dezue, eta zehazki, ze lote mota egiten dituzue? Guk salmenta zuzen honetan, erabaki deu Gipuzkoan, gutxi gora bera, azkenen oso urrutiare ezin jajun. Eta, Gipuzkoan bertan, egia azkeneko bi... salmenta, aurreneko bik egin diteunak, Gipuzkoan barren egin diteu, hasi ondarra bitik legazpiaino, edo esan nahi dut, Gipuzko osoa pasata, eta lotiak 8 pakete etxo datozti, 5 kiloko lotian, eta aukerak die, txuleta, xerra estra, xerra primerakoa, segundako xerrak, eta gero, 4 pikatu pakete jarri diteu. Gomendatu ziguen pikatu gehiago jartzeko, jende gaztiak, umiak, eta... errexeo jateko, hamburguesak iteko, almondigak iteko, gutxiko jatezula jendiak, eta orduan, hola xera baki genuen, eta gero hortik aparte, kutixi batzuk jarri diteu baita ere, solomilloa, kostilla, eta hori aparteko bat, eta lote eta gero kutixik aparteko. Eta, hola, suelto gelitzen dan lotetatik aparteko aragioi, hola xe suelto saltzeko. Bikain. Eta adibes esan dezun bezala hemen Gipuzkoan kudeatzezula, gu beti, nik ikusi izan dut, adibes, Araban bai dago kultura gehiago ez da, muxalana jateko, arategi desente daude, hemen egon da kultura, guain berreskuratzen nahi da, baina galdu bezala nintzen ez da? Bai, nik Tolosaldean, Tolosan ezagutu nun arategi bat. Donostia uste bada hola bat saltzen dunare bai, muxalan aragia, baina bain dela 8 bat urte dola itxizan. Eta lehen gure muxalak adiez, gizen dut, berta eramategin itxun. Eta bain nahi nahiz topatzen, jendeakin, han erostentzun jendek, sanit, ze ondo zanoen asizatela, eske lehen itxizan arategioi, eta akabo, gelitu ginen ja, gehiago ezin topatu aragioi. Eta gaina aragi hau maite dunak nahi du aragi hau, ez da? Izan, eta ezin zutela bilatu, eta bezero batzuk topatu ditut, lehen kontsumitzen zuenak, beste batzuk berriz, behin ez dutenak probatu, eta gogokin zeudenak probatzeko, eta Iruñan dare oitxura desente dao, baina hemen egida Gipuzkoan bakarre mati igual egongo da, baina hola salmenta zuzen egiten du ni... Igual bakarrak izango zatea. Ez dakit, baina asko ez behintzat. Dakizunez bai. Bueno, eta pentsatzen dut, Euskal Herriko mendiko saldia dazkazuela, ez da? Hoi da, bai, izan, bai. Zea, hau ze arraza esango dut, da? Bertako mendiko saldi eta... haundi horiek, ez da? Pixkat, denetati dago, gu saiatzen ga oso haundik ez izaten, aralarren ibiltzen gehalako mendin, eta orduan, maldata eta aldapata sartzen dienen, bere arriskue dauke goiti bere etortzeko, orduan, saiatzen ga ez oso haundia, baina bai,
nahiko desentiak dia zan. Osea, jarra, ipurtik eta hankak nola azkain iletxuak eta horiek, Hoi da, zan, bai. Vale, zer dia, marroi argi horiek, ilunagoak ebai daude, ez da? Bai, beltzan bate badaukeu, vale, besten bat, ola, alazana, edo la rubia hile horiko bai, kanela kolori horrekin, ez da? Bai, kanela, baino argigoare, bai. Argiagore, bai, vale. Eta, pixkat, gehienak marroi, bai, kanela koloreko dia, baino... Eta, arrazau, beti onda zuen baserrin, edo... Bai, ni amezketa... Bai, oida. Vale, urpixa pasako jo, bai. Ni amezketa etorri nintzenen, bai, senarran aitek, beti danik euki ditu, senarrake bai, beti gustatu zaizkio, eta, hortiken... Junge gehitzen, oida, gehitzen jungea. Oida, oin ezin gelditu. Ze ona, eta ala izan dadila. Eta orduan, beti euki, orduan nungoa zea, zu amezketa nungoa zea zu? Ni andoengo naiz, berez. Andoengo zea, eta amezketa junzinan orduan. Oida, zan. Vale, gizonan etxea. Oida, baserria zean, bai, area junitzen da, oin jahantzen. Eta, oin zu, orduan zu baserriti bizi zea? Bai, oin bai. Muxalaragikin, eta saiatzen nahi. Eta esan dezuna, nik topatu ditu lehenengo bezero batzuk zuri topatu nahi badue, nundik noa, nun topatuko zaitugu? Printzipioz sare sozialetan jarri dugu, Aralarreko da gure ustialekoen izena, eta Aralarreko ditu izena, bertan daudelako, ez da? Han ibiltzen dialako menditan, ez da? Aralarreko menditan, ez da? Bai, Aralarreko menditan, eta gure baserri ere, Aralarren daulako zean hortzen, nahiz amezketan egon, baina, Aralarreko parte hortan. Eta orduan, zuen txaldik, eta biorrak eta nola zan gaztetxuak nola zian? Muxalak. Eta muxalak, danak bertan mendin libre bizidia? Bai. Udaran, gu udaberrin, muxalak eta etxe ingurun jaiotzen die baserrin. Bai. Eta gero ja, maiatzen baten irikitzen da berez, enerio Aralarreko larrealdie. Bale, une oro ezin dute hon, orduan deskantzo pizkat eman behar zaio mendila, ez da? Oida, bai. Eta orduan, normalen maiatzen batetiken aurre, 15 tarten, edo gehi, edo, segun, muxalak noiz jaiotzen dien, eta, Vale, eta orduan seguten dia, behorrak, behaien muxalekin, eta danak gora, ez da? Oida, behorrak, zaldie, muxalak, gaztek, kintzenok, denakin juten gehiago mendia zen. Vale. Eta ze pasatzen dute, ia urte guztiagoian orduan? Ez, muxalak... Noiz gaintzen dira, dibes guain elurrak eta ondiala eta, bai mendin daude, o...? Bai, mendin, baino ez Aralarren. Amezketan daukegu beste herri mendi bat. Vale. Eta orduan, udazkenen urri... erdi alden edo, pasatzen ditegu ja amezketako mendia. Vale. Denak ez, area normalen ja behorrak bakarri pasatzen ditegu, zatik, zaldi ere bai uztailen edo ja ekartzen dugu bera. Vale. Eta muxalak bai banatzen ditugu, bortxe iraila edo segun. Orduan ja zaldik bai, bere lanak indadazkanian, bera geizten da. Eta ja, baserriko zelaietan da gelditzen da orduan, ez da? Hoi da zan, bai. Zatiken ez dugu nahi, igual, muxalak oso berandu jaiotzia, gero mendin, eta, negu parten, eta ez zaigu gustatzen jaiotzia, orduan, eta gero dana gutxuera batea etortzeko, ez da? Bai, gero martxo, maiatza, inguru hortan, mendia juteko ja pixkat sendotuta eoteko, eta mendin jaio partez, baserri ondon... Eta esan dezu kintzenuak da ere bai igotzen dintuzula. Bai. Ni badakit, txaletan bai 8, 7 hilabetekin, ez da? Amatik hankentzen zaie, loditzea juten dia, eta normalen txala bate, 12, 14 hilabetekin juten dia aragitara. Muxalak denbora gehiago guzten dio zue? Bai, guk iten deu, batzuk badaude... Igual beste batzuk iten du gutxiokin eba, ez da? Batzuk badaude, amangandik banatutakon, ja bere alaxe... jartzen dituztela. Bai, loditu gabe, esnetakok ja kentzen dituztenak. Guk gure kasu nitzen deu, kintzenok arte, 15, 18 hilabete arte, amangandik apartatu, eta ja baserriko larretan ibiltzeteu, gero azkeneko 3-4 hilabetetan, komplementatzen dugu elikaduroi pixkat zereal batzukin, gorpuz pixkat hartzeko aragik, salmenta zuzen hortan saltzeko. Baina bestela, belarrakin bakarrik, zelaitik zelaira... Eta ez zailo lastua botatzen, larretan jateko, negun beharrak Eguraldin arabera, igual eguraldi oso txarra baldin badau, eta hola, komplementatzen dugu, igual, asto pixkat, edo belarrondue, edo hola. Eta igual, pixkat engainatzeko baita ere zereal batzuk, eta hola. Baina... Pixka goxatzeko, ez da? Oida, baina, bestela, ez, belarrakin. Eta, hola, asko ibiltzeatzaten mendin behaien atzetik, ozen bat bierjun bihartzeatea behiek ikustea, edo nola egiten dezu oidana? Hombre, maiatzen juten gane eta muxal txikikin daudenen, eramaten ditugunen, etxeko norbait, iegunero. Senarra eta ni, edo senarra edo ni, edo senarra naite, edo anaie, edo iloba, edo
dene gustatzen zaigu orduan bai, beti bat ez balima da, irukuten geha orduan. Zer ikusi behar diozu, zer ikusi da jutez, dana gaundo da bela, ez daula ez da bat errena, edo arpeg ikusi eta sano da bela, zer fijatzen zate gehien da? Bueno, beak ondo dauden, muxalak errapetik enon, ondo jaten duen, edo batzutan izaten dia, arazotxo mate edo beste, baina, bueno. Bat edo beste. Izan, beti baina normalen zaldik nahiko, gaina zaldi hauek arrasa nahiko libriak izan diela, nahiko gorra. Ondo gogorrak dira eta ondo moldatzen dira behi bakarrik, ez da? Bai, nahiko alderdi hortatiken, nahiko erretxa da manejatzeko zen, baina, beti oten da zerbait, orduan, gero adibidez aurtengo udara, pixkat lehorrantxetik entzunda, orduan, ude datea jetxi, bildu, beti, biztazo bat eta aldapeta ez igotzeko, eta, beti eta zer gutu esate, gau ez gu gaur jungean bezala ez, ez da? Aldan neurrin egunez, ez da? Normalen egunez saiatzea juten, naiz eta tarteka igual, bakarre matek alditxe baldin mau. Bestela beti zintzarrik entzuten, aberrun dauden, ez da? Gauetik nahi bilizan dugean, abixu matik izte bat egunez ebai zintzarrik asko laguntzen du, ez da? Bai, asko. Zenbatek eukitzen du zintzarrik? Ia dana daka zintzarrik jarrita, edo amak, edo zenek eukitzen du zintzarrik? Normalen behorrak. Behorrak, ez da? Amak dianak, ez da? Gehienak zintzarrekin. Igual ongo da bakarren bat, baina gehienak zintzarrikin. Ados. Eta gazteire, jartzen dio, kintzeno baitare bati edo biri izan jartzen dio, nundi dabiltzan, edo lainoa batzutan naiz eta udara izan lainoa sartzen duen mendin, da orduan, bilatzeko errixago izateko, eta... Ados. Bueno, hemen txelen hori batzu bat baino gehiago garbitu ditut, hau ingoetena da txikitu eta baitare saltxara botako ditut, eta hemen jarritugu barazkik martxan, eta gaurko platera laguntzeko ere garagardo salia baltzea. Gehiagiz, baina tarteka gustatzen zait pixkat. Ikusiko zu, Aitor eta Andoni, guantxe ikusiko ditu erreportai batian, eta ditu garagardo eharrak eta mota askotakoak eta danontzako mokuak. Guazen ikustea, ikusiko zu eze, garagardo eharrak. Hau bai, Joseba, Aitor eta Andoni gara, Donostiako igarako gauzan gaude, eta gaurkoan gros garagartegia ezagutuko duzu. Goazen ba. Gros 2013an sortu zen, eta 4 urtez ekoizle nomada bezala egon ginen lanean, ja 2017an fabrika eta tabernarik egin arte. Betidanik oso garagardo zale izan naiz, eta garagardoa etxean egiten hasi nintzen. Kointzituzun lanean aspertuta neola eta zerbait berriren bila hasi nintzala, konturatu nintzen, igual marka bat sortzeko galmena bagenukala. Gaur egun 3 garagardo mota desberdin egiten ditugu urte osoan zehar, baina hortaz aparte, astero bat edo 2 garagardo berri egiten ditugu, inoiz berriro errepikatuko ez direnak. Eta gaur egun bertarako prestatu den maisu garagardo bile bat daukagu, Alemanian ikasitakoa. Gure historiaz pixka bat badakizuenez, goazen Aitorren eskutik tabruna ezagutzera. Beno, hemen txagode, Groseko tabrumean, zurrutoki ere batzuk deitzen diote, eta zer egiten dugun hemen, jan eta edan 10 kainero daude, zerbeza desberdinakin, eta jateko ere bai, gauza asko hamburguesak, saieskiak, patatak, denetatik jendea honea etortzen da, eguna pasatzea, atxaldea pasatzea, hori bai, atxaldetan irekita gaude, 5 herritatik aurrera, hortaz, anima zaitezte. Dekorazioari dagokinez oso argi neukan, 80garren, 2000garren hamarkadako influentzia horiek nahi genitula ezarri, gure garaietan entzuten genuen rock, disko, musika garai hortakoa, arkade bat ere badugu, eta diseinu ere bai koloreak horiek izan dira. Garagardoa ekoizteaz gain, eta janaria emateaz gain noski, hainbat festa egiten ditugu, urtean 4 festa egiten ditugu zehazki, urtaro bakoitzeko bat, eta gero apartera beste ekitali batzuk, beste jarduera batzuk ere egiten ditugu. Ez dakize klubek nahi dula festa bat egin, egiten dugu. Ez dakize elkarte nahi dula aurkezpen bat egiten dugu. Horako gauzak denetatik antolatzen ditugu eta bultatzen dugu noski. Eta orain heldu da momentua, garagardoak dastatzeko momentua, eta hori Andonik egingo dizue. Aurrera. Krispirekin hasiko gara, lager estiloko geles bat, oso garagardo dotorea, garbi-garbia, alemaniar malta eta lupuloekin eta legamiarekin egina, oso tragua errezakoa eta oso freskagarria. Jarraitzeko, bixi gure pale ale. Pale ale tradizionalari bueltatxo txiki bat eman diogu, legamia aldatu diogu eta pixka bat lausotuagoa da. Ez da normalean izaten diren bezain garbiak, oso freskagarria, udararako garagardo aproposa.
Hau, estiki, gure izarra, gure ekoizpenaren gutxi gora bera 150. Urte mordoa damagu garagardo honekin, West Coast estiloko IPA bada. Orain modan daudena, baina pixkatzeo lehorragoa, baina edateko oso erraza. Pinta edo lata bata bestean atzetik edateko aproposa. Beste hau ordea, ez da urte osoan egiten duguna, behin bakarrik egiten ditugun garagardo asko egiten ditugu urtean zehar, eta hau horietako bat. Nama Italiako garagardotegiarekin egindako elkarlana, eta ikusiko duzutenez guztiz desberdina. Pastry Imperial Stout bada, garagardo beltza, oso gozoa, eta koko eta kakao sigortuarekin ondutakoa. 10 gradu, ia, 9,8. Grosen, edateko ez aparte, jateko goxoare badaukagu, eta orain Aitorrek gure saieski berezia erakutsiko dizugu. Hementxe gaude, Tambrumeko sukaldean, Jon Egiguren sukaldariekin, nola ez, eta hemen osagaiak. Beti bezala, saieskia, espezie sorta, sekretua, eta barbakoa saltxa. Azteko, saieskia garbitu behar da, txukundu, kendu azala pixka bat goxo-goxoa egoteko, gero espezietatik pasa behar dugu, eta azkenik utxean sartu. Utxean dugula, 24 orduz sartu behar dugu urberotan, 72 gradutan, gero poltsatik aterako dugu, barbakoa saltxaz ondo igurtzi, ondo bete, eta gure salamandran sartuko dugu, hor ja pixka bat mantendu, eta txak, ja, enplatatu, patatatxo batzukin. Joseba, hemen dugu gure saieski goxo-goxua, eta badakizu non gauden. Donostian, Grosen, Igarauzoan. Gora gros, eta grostarrak. Aupa Aitor, aupa Andoni, eta aupa zuen garagarduak. Bakizuen, zuen honea etorri, daztapenehar bat ingo deu, hoi da, eskutzik ez etorri, bale? Zeuna, bat argi bestietak azken ingo txokolatia amatezun, ama, ze gauza goxua. Bezarka handi bat, eta horrela jarraitu, gauza txukunak iten, hau pasuek. Bueno, guk gurean jarraitu bera, ikusi ezue, barazki ja, potxatzen junta eskiula, eta hemen inberdeu pare gauza, bertara botako ditugu. Barren gorrik, pusketetan inda, bale? Hoi zure kontu, hemen txedazkazu, betu hiru hauek enduko izkizu. Ni uste horrekin nahiko izango deula, bale? Sortenak endu pixka zikina dakaena, eta gainuntzek gua garbitu lauki txikitanin, eta bertara bota, bale? Gio botako dugu bai, tomatia, eta txorixerua bai. Nardo txurila eta salda. Eta nik jungo naiz, aragi bolan aragila txukuntzen. Bueno, azteko eta behin, ogi mami hau inbiar diotena da. Eskinak enduko eskiot, gorpuntxu hau ekentzeko, eta bakarri mamila erabiliko dugu, bale? Xamurtasuna emateko. Eta xamurtasuni gehiago lortzeko, ingo deuna da nola ez, esnia bota, bale? Esnia botako dugu, dana xamurra gelditzeko. Bale, hola, lau pusketetan ingo dugu, berta bota, eta esnia jarriko jo. Oso ondo, bago, atxerek itxaraka. Bueno, eta esan diazu baserrin. Zeintu zaudete baserrin? Zenek kudiatzen du historia guztia? Bakarri zaude dauden danan aurrian, edo, bueno, esan dezu txandak ajute esatela mendira betzen, eta bar, eta... Bueno, senarra eta bilok gaude, esan nahi, aragilean historio honekin senarra eta bilok. Aragileana gehiena nik zatzen dut, senarra launtzek, gehiago... Muxala ebidatu, edo ni umekin jute bat iman naiz beste ekintza batzuta, igual, pentsu eman, bat beste, esan nahi... Zemeke bazkazue, zema seme alaba dakazue? Bi seme alaba. Bi seme alaba, bale. Gaztetxok dia, heldu zen bute urteak. Amaika eta zazpi, bestiak. Onenian gontxe, onenian. Eta gustatzen zailo historia, gustatzen zailo esaldikin da ibiltzia eta olakoak. Txurila guen dikan... bizi itxeuzan. Zarren naia, edade horrekin pixka dazte igual. Zatzen, baina bueno. Baina gustatzen zaio. Bale, baitu, emango zutena da, baitu ura bota berre, nola gero ibiar ditugun, emango zu papel bat pixkat urakin, eta ingo zuna da honekin kendu pixkat, eta listo, bale? Ez asko gustatzen, jende guretan daula asko garbitzitu, baina gero esponja bezala dia, eta gero ura hartzen, eta gero ura galdu inbiar du berriro, eta hobeto takan lokatz pixak kendu, eta listo. Hola, ezin jobe. Bale, hemen hau, eta inbiarretena da, behitu, hemen behitu nola dakaun, hemen tipulina eta baratzurila dakaun, garrantzitsua da, nahi behitu, jendek baratzurila gordini botatzeko askotan barroa.
Ondo gelditzea, baina pikantean zea, eta gero errepikatzeko ere, Hoi da. bai, errepikatu iteu, eta gero Arrisku, arratzele guztia patuja jaten. Hoi da. Eta beti, sukaldatzen badeu, xamurro Suabego gelditzea zen. eta suabego gelditzea. Eta hori bai, gero ingo deuna da, iragatzi, badakan koipedana, kentzeko, soberan dakana. Eta orduan, gero, mendira jute zatenien, abiez. Ni pentsatzen dut udako sasoian da, ez dakit, mendira kunbertzeate, egun batzuk gai pasatitu zuen bertan, o beti gora eta bera ibiltze zate, o nola iten dezue? Hombre, normalian gora eta bera ibiltzen geha zan. Jun, ikusi, bueno, batzutan goize pasa, segun nun daudene bai, eta, batzutan bilatu, ekarri, batzuk aldein induelako, beste leku batea, eta, baino bestela, tarten udaran senarra naitek eta, la txabola txiki bat badaukian amezketako parten, eta, area juten igual, egunen bat edo beste pasatzea zen, eta bai, zintzarri soinuakin jeki, eta txorik eta beste, eta... Bai, da... Oso polikia zen. Eta mendira jute zeatenian, gero, txabolan zakazue zukaldia, bertan jaten dezue, eta bertan iten dezuetana, Bai, loitzeko edo... Bai, oletxuak eta dana, eta... Vale. Hotel txiki bat bezala. Hotel txiki bat bezala, ze gauza ona. Hor asko goxatuko geumek, ez da? Bai, guke bai zan, bai. Hoi azkenen, oso politie zan, eta, umekin ebai biltzeko, oso plan politie da azkenen, behorrak ikusi, bertan beti, kotxen edo jun partez, bertatik enatea ja mendi buelta bat itea, de paso, behorrak eta ikusi, eta, bai. Ondo. Eta animali gehiago baldazkazue etxian? Betikoa, baserrin izatean, igual, ardin bat edo beste, zan, beste, ontzen bat, oioko da, zan, azkenen zan edo, holaxe... Eta zenarra eta bilok baserretik bizi zeate, zenarra eta bilok? Zenarra kanponik endu lana, zan, bai. Zenarra kanponik endu lana, ados. Zua endoainetik berta juntzinean, baserria moldatu behar izan zinean, o andoainen kaletarra zinean, o nun bizi zinean? Ez, ni, andoainene baserri baten jaio nitzen, eta orduan, baserri mundua... Zenarra batzekin noa jun, ez da? Oida. Vale. Eta zertzen unzu baserri, nire hori bai oituta zaude behiekin, o ez dakit ardizen euskaten, edo... Bai, ni txikien nitzenen, esne behi batzuk eta jotezien, gero aragitakok, eta ardi batzuk, oiok, betikoa, oida, baserri txiki bat, etxeako, eta hola... Vale. Eta baratzaietan, bai ematen diozue? Baitar, ematen jo horrik, bai. Zerre ez diozu ematen, igual lehenu bukatzen dugu? Ez, azkenen, gustatzen zaigu produzitu, eta, etxeako, azkenen batzan ze horrek produzitzen dezuna ze horre jateare bai, gauze harra da, eta orduan, pixkat, haundila ez, baina, etxeako hain, ez, oi etxeako. Igual soberan da honian muselan loteekin igual kalabazan babi aldugu, Hau nahi nazteko betu, eskua gustatzen zaiz hartzia. Zeratikan, eta gaina gustatzen zait, izango zo, pizkan arraskria, ez, baina eskua garbi askat. Inberde, gustatzen zait, sartu, zanpatu, eta ikusi biaz tartetatik nola ateatzen dan, Eta orduan, hor ateatzen danian, hor ja juten da danan astutzen. Ulertzen? Hola, txirik itxarraka, danan astutzen, bai, zehatzei gustatzen almondiga barron gero, ogi pusketak topatzia, orduan ondo sartu, ondo zanpatu, eta danan astu. Eta hori bai, gero, hau, guain pixkat tipula epela zeon, arrautza, hau gero, aragi bolakiteko, komenigarria izaten da, nik gustatzen zait, ordutxo bat edo, ozgailuan egotia. Berriro pixka kompaktatu iten da, botaitugun koipiak eta historiak, eta gero bolak erresago iten dira, bai. Baina, aurrena behitu, ondo nastu horrela, bildurri gabe, oso ondo nastuta utzi dana, eta reposo txiki bat, ozgailuan komenigarria izatea. Gero, ozgailuan sartzen detenian, normalian gustatzen zait, plastiko bat jartzen diot, esaten dana azala izango bazan bezala. Pea inda, esateatzeko, ez gogortzeko, eta gero ere bai, ozgailuan ezeoteko usei arraroika. Bale, atxerek itxarraka, bota behar diotena da horrei, tomatia bai. Orduan gotena da, tomatia raiatzen hasiko naiz, boltxo bat hartukoet, hemen txe, eta honesekin ningoet, bai. Bale. Bueno, eta zuek, aragi bola, nola iten dituzue, zein da zuen errezeta, zer sartzen diozue barruan? Bueno, hola, gutxi gora bera horren modun, edo bestela, hamburguesa modun edo txapalen, bai, umeire asko gustatzen zaie, eta oso horrez jateu, eta
Hori nik hola. truko badakat, esaten jenean, gero erakutsiko ikusiko zu, gero errengo trukoa. Almondiga bali makatan, semia esaten, almondiga etzai gustaten, tum, batu hamburguesa. Golpe arbat eman, eta venga. Ona. Ai, ama. Eharra da, ze guztua gaten duen hamburguesak eta umiak, Bai, nik uste azkenen xamurra eixea gehitzea, eta, bueno, gure etxe meintzet. Geo gazta pixa jarri, o patata batzuk onduan, da, egitea zan gauza erra da. Edo makarroia eta hola baitare... Pikadillo egin da. Oira zean botata, eta, bueno, bai. Bai, boloniza antzekon bat, edo lako zerbait, ez da? Bai, edo lasaina, edo, bueno, denetarik. Vale. Eta zeskatzen dizue gehiena, gauz ez ditu, berriro hamburguesa, berriro, zeskatzen du. Bueno, aregin ez diak ejatzen, ez da? Ez. Ondo. Berdura pure da honen daula igual geixo goztean, baina bai. Bai, nire alarga kaia esatu, puria berdia este nahi, berdia este nahi. Eta esatu, kaia, kizu nona da, eta espinikak eta eskat, bale, baino jarri hogito ez dagoakin. Oida, bai, nire txikitak hogi pixke botata jatu, Orduan hogi txikitak kortatu ondo, eta orduan bai. Ez que egila zen neide etxen hola ematezien, txikila nintzen nian, gu etxen beti puregen eukanian. Bai, zenarren emake bai, beti hola zan otxure, bai. Bai, hogi zarrak ondo kurruskari bezala jarri, bai. Bai, eharrak gelditzea egila zen. Bueno, hemen guain bai emango jotela nola tomate bota deun, emango jo indar pixkat, utziko du tomatia pixka murrizten, da zeituan botako ditugu barrengorri. Hemen ere bai, txorixiruan pulpa botako jot, horrela xe, ondo. Bai, juan. Hau bakaukio ingo ditugu aragi bolak eta prestatu, irineti pasata. Hoi listo dakau. Hoi ere bai. Goaz, txerrek etxarraka. Bale, hemen musika iten hasi zaigu. Ondo. Eta, guain, barren horri bota barroa. Eta dana martxan dakau. Ondo, bueno. Eta nola lasaina esan deun. Jungo gea Iñaki Iturben arategira. Aragila erabiltzen du Euskola Belbertakua. Baina lasainak bai, ai ama, behitu zeitxura. Eguardion, Joseba, Iñaki Iturbe naiz, Donostitikan, oain erakusten ditutez nire arategia. Gaurkoan gaude Groseko arategian, hasi nintzen Antiogoan, Mikeletez kalean, 1986an iriki nuen. Hau nire lagun batena zan, txekorrak eta basarreitatik eoste gendun bilok erdibana, eta jubilatu zanean hau hartu nuen, 2015an. Semeak zeitzen dira Antiogoko arategiakin, eta, bueno, asko gustatzen zaio, jendeak gintzako asko aldi jo du, eta ekipo ona egiten dugu, bi arategiak emateko aurrera. Ben bertako aragia, labelakin, txerriare basatxerrikoa, ona, mengua, eta gero egiten dugun plater prestatuak, saltxitxak, txistorra, txoixuak, kalidaia daukagu aldan handiena. Oain zukaldea pasako gea, lasaino bat ingo dugu, araizkoa, eta, bueno, dana oain ikusiko dugu, nola egiten duten. Daukagu osagaiak, hemengo txekorra labeleko basarriko aragia, zetuta daukagu ja, pasta lasainana, besamelaia inda daukagu, igeldoko esneagerekin, saltza tomatean inda daukagu, eta azkeneko, gazta raiatua botako diogu, bainetikan. Lehenengo pausua da, aragia saltza tomatearekin ingo dugu, eta gero montatuko dugu aragia, plaka eta besamela. Lasainaren errezeta laguma daukat sukaldaria, eta are pasazian, eta horrekin egiten dugu. Osagaiak ja hemen dauzkagu, lasaina montatu ingo dugu bain. Jarriko dugu, lehenbenziko bazia, ekoa, txukun. Matako diogu besamela kapa bat. Oain jarriko diogu aragia. Hola zen, txukun. Gaurko egunean dana aldatu da, ez da lehen bezala, lehen aragia bakarrik saltzen zen, baina gaurko egunean aragia egin bakarrik, ezkenduke ez erringo, lanetatik eukierra. Bai kroketak eta bai lasainak eta tibizka bat. Gero txarkuteiare ona, ibiltzen dugu, Urdei Azpiko Salamankakoak, oso jende ona daukat, Donostiko klientela hobena daukanik,
Eta, bueno, gehiago gaztiak, baina, bueno, edarekoak ere gustatzen zaie, egindago gauzak. Hau jartzen dugu gio raziotan, hau mendikan atatzen dugu, 8 bat razio, hau la moztutzen dugu, eta herritikan. Azkeneko txampa, gazta raiatua jarriko diogu, mental raiatua, lasainantzako berena da. Gero oso ondo funditzen da, pazientia eta kariñua. Horrekin ite baldin bazo, dana ondo atatzen da. Egarra, lasaina. Ja, labean sartu, pizkate gorritu, eta listo, pronto dago, ateko. Nahi zutenean, gizute, hemen gaude, zai. Mila esker, agur. Ona, Iñaki, ona, zei, txura, lasaina horge, kapaz eskana, eta bexamelak, bexamelakin dana ona gelitzea, dana ona. Bezarka da hondi bat, horrela jarraitu, eta gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txedakauna da, beitu, Bota behar diot, hemen ikusi nola murriztu zaigun, barrengorrik eta barazkik. Ardo txuri pixka botako jau, vale? Pixka desgrasatu, guain temperaturai eur pixka temango dio. Salda pixka bota, eta murrizten utziko dugu. Gero, pasa horretik pasa, txukun, almondiga bertara botatzeko. Vale, beitu, hau nahiko. Eta, guain, pixka salda bota, ni uste terdi jakin nahiko izango gala. Eta, ingo jotena da, mingaina batekin ondo harrapatu izkina guztik, txukun ibiltzeko. Vale, horrelaxe. Egia esan, arategitan, oain jendi aragilan bila, aragilan bila beha esan duen bezala oso jende gutxio, juteala gero eta gutxio, baino, zenbat platet prestatu duten dian, Egia esan, asko, Alde batetik ondo da, igual helduentzako esuna prestatu o gazten bat, baina gio betiko xarma galtzen nahi da, ez da zu ondon ibili eta... Sukaldeko, bai, guk amunan gandik edo aman gandik edo jaso genuna zen, bai, hoi transmisioi ez da, galtzen nahi da. Bai, ala da, egia esan, gaina hola zetu, ez da, transmisio guztik leno zu onduan iteziala, ez da, eta horre elkartzezala, familia, jatordutan, eta han, amonak, eta birramonak, eta pasatzen ditun hilo eta historik, eta dana, eta guain egia esan, denboa gutxi otegea, gutxi familia giruan, ez da? Ez ateu epizkia desnaturalizatzen nahi gehala, ez da? Oida, bakoitza bere martxan, ja. Bai, egia esan, zuk mentzat, musalan argidan hola saltzean, ez da? A ber. Eta jende etxen iteon, da familia girun, da sukaldia emateion, bai. Bestela laizterrea ziberko zea, prestatu giten. Hori urrengo fase izango zan. Oaingo zez. Eldu horrei. Oida. Bueno, hemen txe, udare jarri berdizkia zu martxan, bale? Bale. Venga, hemen jarriko izutau. Inbiar dezu, 3 pusketetan erdikoei bihotzatak enduko jo, eta gero danai, hemen jarriko ituzuola, 6 pusketak, danai gazta pixkat erdin, pinazi batzuk, eta gero gainetik estilla botako jo, bale? Eta laberatu ingoitugu. Oso ondo. Bueno, eta bezero motak, zer dia, helduak, gaztiak, danetik dakazu, zer ikusten dezuzuk? Bueno, gizan denetatik topatzen nahi ga, jende gaztea. Bai. Famili gazteke bai, umekin, edo gaztetxokin da daudenak, eta jende heldu ere bai. Orduan, prinsipioz denetatik topatu deu. Ondo. Hori, seinale ona. Eta egia esan gero familietan bai, lote txikiak eskatzizkizu, ez dira familia hondik izaten normalian, ez da? Orduan, Oida. Bost kiloko formatua daukeu. Bazione juten dira, ez da? Oida, orduan, izozteko balio du, edo, frigorifiko baitare, egun batzutan irogik data badauke... Zenbat datakin bialtzen dezu? Igual astebeteko datakin da dana, ez da? 10 egun edo da, edo, edo geixego, zean, orduan, Eta banatu zeitezu, astero, 15 unian behin, o nola iten dezu historia? Ez, banatu, guk eskarik jasotzen diteu, eta eskarioik, gutxi gora beraia musalan... Betetzen dezu unian musalan? Oida, orduan ja jartzen dugu data, banaketako, hilabete, gutxi gora bera hilabeten behin, edo, gero ja izango da, jenden eskarin arabera jungo geha... Ea, gilloa gutean, ez da? Oida ideia, ondo. Eta noaino, leheno esan dezu bai zuen... Etxeatela oso urrutira juten, baina noaino heltzezeate, noaino eramaten dezu urrutien aragila? Muga Gipuzkoan jarri deu, eta, Osea, Gipuzkoan bai eskinat batetik beste aino aldezu egun. Bai, Ondarra bitiken Legazpiraino, edo Tolosaldean, edo bai, Zierreaino, esan nahi, bai, punta pasadeu Gipuzkoa osoa. Eta nola kudeatzen dezue banaketa hori, nola iten dezue?
Bueno, nik azkenen eskarik jasotzen ditutenen, ja badakit ze herrita jumar deten, eta orduan, prestatzen dut zirkuito bat bezala, ondoko herritatik bueltan, nine honek itxet bai. Eta orduan, zirkuito etxoixe prestatu, eta hola, ateatzen ez kotxea bete, eta venga, aurra. Zigzag asko inbiar aldezu, Bueno, segun, bai, ondarra bia juteko ez, baina, segura edo ez da ginoa juteko, bai. Bai, azkenean guelta eman behar, ez da? Hoi da. Baina, ilusioekin da gogo askokin. Eta da jarrai dezala, ez da? Bai, eta gero oso polite da, azkenen, ja, bezeroa zuzenen zuke entrenatzei ozu, da lenguan zona hau, eta bestia, eta haua, eta no? Hoi da, zan, eta orduan, hoi oso polite da, oso gertukoa gelditzen da, eta, bai, aberazgarri da, momentuz behintzet oso guztua. Jakipuzu guztin ibiltzezate, ondo, nahiko guelta matezue orduan. Hoi da. Ondo. Gazta ez dakit joan, nahikoa, edo... Ondo. Inberezuna erdiko bi puixketai bihotzak endu, bale? Pepitak edo egiko baitu, pixkak erdiko jei pepitak hoik endu, bale? Bale, oso ondo, haure bai, eta, hau pregitzen jarriko ditut, gero platertxo batea, eta gero inberdetena da saltza martxan jarrire bai. Hau, iragatzi inberde, behitu zeitxura hartzen nahi dan. Ai, ama, zeu goxua, eharra. Bueno, eta denbora libriak iatzi altzaizu, ziumek. Baserri, musalak, banaketa, iltegi eman, dana, Egi esan asko ez, nahi baino gutxigo, saiatzen gara pixkat, denbora hartzen, baina, denbora hortan egi da baita ere, askotan mendia, hola jotze deula, ez gea... Oporreta eta borda, geho ez dakize, eta musalak ikustea peri batea, Bai, politi da baita ere. Bai, atatzen gara, baina, gustatzen zaigu naturakin harreman nahiko iztu eukitza. Bale, baina, gustatuko zaizu, gehu miakin da ez dakito jaiegunetan, egun libretan, ondartzaldea jute zeate, edo beti mendia... Gehiago mendia tiratzea, ondartza baino gehiago mendia. Bai, baina, baserrin bizitzeke baditu bere bentajak. Errekan bainatu eta holako gauza. Hori da, hankak ondo freskatu errekan, da, venga. Hau iten dietena da, behitu, nahi gustatzen zait. Aragi bolak, zu fuertian, kurruskari gelditzia, barrutik gorrilla gelditzia, eta gero saltzan bukatzia egiten, bale? Ja, barruan egin. Bai, eta ingo deuna da, behitu. Guantxe jarraituko ditut, aragi bola gehiago egiten, baino, inbiar detena da. Hau vuelta eta vuelta eman, atera, ingo detena da. Hau, iragatzi hemen, iragatzi baino ingo detena da, pasapurian martxa eman, behitu, hau, ez da nian sartzen, truko bat izango izuet, behitu. Bakizue beti, holako katxarro bat, eta ez dakan nien apoia eta bakero hemen ibiltzegea dantzan. Orduan, makiltxoa jartzen diote hemen, hirugarrengoa eusteko, eta hau, jadakat, firme. Orduan, iten detena da, dana bertara bota, eta pasatzen hasten naiz. A ber, dana botako du bertara, oso ondo, txukun eta argi, iskinak ondo aprobetxatu, berta bota, behitu, hauek ateako ditut bertatikan, iepa, bizikan dago, etorri honea, bale, hau, bat, bi, hiru talau, behitu, horrela, Eharra itxura, Eharra itxura. Bueno, hau hemen pixak enduko, guaintxe ingo ditu gainuntzekoak, ingo deuna da, behitu, udare horieke bai, labean sartu, nahiko duen, o... ezin hobe, bota pinazikola bai, bildurri gabe. Ingo deuna da, esti pixka botako jau, hola gainetikan, izango izuet sekreto bat egun baten estilana. Estila izan bertu bertakua. Dio eta urreo beto, guain daude zea jendiak, sirope de arze eta ez dakizeta, bakizeta, zea hemen eundoko estila dakauta. Hemen guai eman bertzaiola. Tope. Tope, bota hemen azkenengo pinazik, laberatuko dugu hau horrelaxe, eta ingo deuna da. Saltza pasatu, almondiga gehiago pregitu, hau utzi laben 15 minutu bukatzen, eta guantxe gatoz plateraratzea. Eta nola ez, dastatzea. Bani joa labe batekin. Bueno. Eharra indegu aurkoan ebai. Azeitxura. Azeitxura, ai ama, ni almondigak izuna, ogitartian jatitu guztua. Hola jarri, bokailuan, ai ama. Eharra indegu aurkoan ebai, ingo deuna da itxali, eta bagoaz udaren bila, bitu hemen irinak, eta geratu zezita almondigak egiten onden gehan, atako ditut, a ber, ze itxurak ingelditu dian haueke bai. Ai ama, ezin hobe, behitu ze txukunak. Eta ze usaia gazta urdina ondo erreta, Ai ama, bueno, ingo deuna da. Plateraratu, eta
goxatu aldi berian. Bueno, hemen txe, sarrezka bat, eta ingo deuna da, behitu, pare bat jarriko dugu. Bastarreko hau, eta hemen txe, beste hau, horrelaxe. Eta gero, histori jamaitzeko, hemen, a ber, ze txokolateatea zaio nahi, Aia, earra eta usaila, ezin jo, beti izaten deno, egunen baten itxiko alda, hainbeste teknologia eta hainbeste histori usailagoek etxeaino, Zaitxamarra izango, baino. Iritsiko ja, egazkinak eta iritsi baia zeraino, ilarkiraino, aurre iritsiko etxeaino. Bueno, bale, bueno, la pixka beti gainetik bota, ondo tapatuta usteko, earra. Bueno, ez tio asko botako, bestela azkenengo gutxik edatuko zaiota. Vale. Eta, amaitzeko historia, ikutu berdia botako jo gainetikan, eta bueno, usue, esan desuna, nun aldeu topatu duen, musalara gila. Bueno, sare sozialetan aralarreko izenakin gaude. Vale. Eta, bueno, eta bestela, telefonoz deituta. Vale, telefono, eta zure sare sozialetan telefonoa topatuko dugu bai, edo bertan mezu bat idatzita... Bai, bertan niongoa telefonoa, edo mezu bat, edo, bueno, nahi da bezala. Bikain. Ezin hobe, azteko eta bain eskerrik asko bertako aragila bertan banatzegatik, gudanoi indar berritzeko eta goxatzeko, eta hemen dakazue gaurko musal aragibolak udare pinasi eta gaztakin. Eskerrik asko eta horrela jarraitu. Agur, bihar arte. Aio.